Ariketa honetan eskatzen digute, begiratzazue, zirkuito ontako, adar ontako, 20 kilomioko adar ontako intensitate hori kalkulatzea. Bale, hau alderantziz dagola, baina bere elikadura negatiboa daukagu, hau beti bezala, eta bi sarrerako iturri, hemen ezkerrean, da eskubian, 0,9 eta 0,6 voltiokoak. Bale, zer gehiago dauko, hemen 0 voltio, hemen 0 voltio, hemen 0 voltio, hemen 0 voltio, baina begiratzazue, operazional hau, bi resistentzia horiekin hau ze konfigurazioa da, hau teorian ze konfigurazioa da ikusi duguna. Ba, hau izan behar da amplifikadore inbertsorea. Bale? Orduan, erabili dezakegu horren irabazpenaren adierazpena kalkulatzeko hemengo tensioa. Horrela egin behar dunik ere bai. Horre, ja, teorian eta ariketetan egin duzu estruktura hau milaka aldiz ziurrenek. Eta, haizue, beste aldetik, hemen, hau alderantziz dago, baina konfigurazio berdina da. Alderantziz dago, amplifikadore inbertsorea berriz, beraz hemen. Irabazpenaren formula berdinarekin kalkulatu dezaket hemengo tensioa. Hau, baldin bada 0,6, bideri irabazpena hemengo tensioa. Orduan, bi irabazpen horiek erabilita tensio kalkulatu dezaket, hau ere bai, home egin da honi, intensitate hori kalkulatu behar dut. Ados, hau izan da, begira. Esan dizudan bezala, bloke guztia hau da amplifikadore inbertsore bat. Eta kasu honetan irabazpena da G berdin minus R2 zati R bat, bi goiko erresistentzia, bazkatu R2 goiko erresistentzia, eta R bat azpikoa. Eta hemen berdinia amplifikadore inbertsorea eta irabazpena berdina. Orduan, kalkulatu behar dut, hau erabilita hemengo tensioa, VA esan behar diot. Eta VA da horrelazionatuta sarrerako tensionekin, honekin. Hau da, VA zuzenean kalkulatu dezakegu. Da 0,9 bloke horren sarrerako tensioa, bider irabazpena, minus R2, ehunka, ehun bider amar ber iru, zati, amarka. Hau da, orduen irabazpena da amarrekoa. Hau da amar, bider 0,9 minus bederatzi voltio. Ditugu hemen, hau minus bederatzi voltio. Eta berdinak behar dut honekin. VB adibidez, kalkulatu behar dut, hau bider irabazpena eginda. Bloke honen, amplifikadore inbertsore honen irabazpena erabilita. VB da, sarrerako tensioa, 0,6 voltio, bider bloke guzti horren, amplifikadore inbertsore horren irabazpena. Minus, kasunetan 32, bider amar berriru zati, erresistentzia hau, 1,6 bider amar berriro, eta hau osotara ematen du ia. Hau honekin joango zen, 32, zati 1,6 berdin, 20 bider 0,6, 0,6 berdin, 12 voltio negatiboak, minus 12 voltio. Orduen hemen, minus 12 voltio ditu. Begiratzazue, teoriako bloke hauen irabazpenak erabilita, zein azkar eta zein errex kalkulatu ditugu tensio hauek. Eta eskatzen digute io kalkulatzea. Orduen, norabide honekin plus minus horrela izango da resistentzian, eta home egiten badegu, izan behar dugu, orain hemen, eginda, izan behar dugu, ezkerreko tensioa minus bederatzi voltio. Ken eskuinekoa minus 12, 12, bai, ez ba, bai, zati 20 kilo ohmio, izan behar ditugu, hau dela, azpio, da hoxe. Eta hau kalkulatzen badugu, da, 12, ken bederatzi, iru, beraz, iru, zati, 20.000, berdin, 150 mikroamper, 150 mikroamper. Positiboak ez da? Bai, positiboak. Minus bederatzi, minus 12 baino, altuagoa delako. Listo, aurrera.